Aspaldi zaharrean, mendietan bizi ziren jentilak desagertu osteko garaian, jentil bakarra geratu zen gure inguruetan. Dakizuenez, jentil hori olentzero zen, eta Ermo mendian bizi zen, ikatz egiten eta bere pipa erretzen. Abenduaren amaiera zen, eta egunero lez Gorlizko plazan jolastera atera ziren herriko txikienak. Oso gustuko zuten jolas dantzak egitea. Bat-batean konturatu ziren eguzkia sartu egin zela, baina oraindik ez zen afaltzeko ordua. Goiz egi zen eguzkiak han indar gutxi izateko. Gorlizko umeak guztiz beldurturik azkar-azkar joan ziren etxera, gurasoengana. Umeek esaten zutena egiaztatzeko asmoz, guraso batzuk kandelak piztuta kalera irten ziren. Umeek ez zuten gezurrik esan, herriko plaza ilunpetan zegoen. Guraso batzuk ikaratu ziren, ez baitzuten ezer ulertzen, baina egia zen oraindik goizela gaua izateko. Beraz, beldurrari aurre egiteko, dantza egitera animatu zioten elkarri. Txuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nire oinetara begira. Zertan ari aiz bakar dantzatzen, agertzen korputz erdia. Suilun horrek argitzen badin, agiriko aiz guztia. Asuri beltza hona dut bainan, suri
ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Eguzkia oso motel zebilen, hilda bezala, eta Olentzero ere bere mendiko bizilekutik horretaz ohartu zen. Baina umeei gertatu bezala, ez zuen zergatia ulertzen. Orduan, Mari Domingiren kortara jeistea erabaki zuen. Mari Domingi oso emakume buru argia zen, lurra lantzen oso trebea eta sendabelarren erabileran aditua. Ziur asko bera jakingo zuen zer arraio gertatzen zitzaion eguzkiari. Tipitapa, Olentzero Mari Domingiren kortara heldu zen, eta ara hor emakumeak kontatu ziona. Hilda moduan eta indargutzirekin zegoen eguzkia neguko eguzkizarra zela, eta eguzki berriari deitzeko txondor handi bat egin beharko zutela. Hori entzunda lanari ekin zioten berehala Olentzerok eta Mari Domingi. Basotik ekarritako enbor sinadarrak bildu zituzten, eta plaza erdian pilatu borobilantzera. Lodienak barrualdean eta txikienak kanpoan. Oso txondor polita eraiki zuten, baina ez zen nahikoa izango eguzkia esnatzeko. Handiago bat behar zuten, eta horretarako laguntza eskatu zieten herriko biztanleei. Hasierako beldurra pasata, umeak izan ziren lehenengoak txondorra egiten laguntzera ausartu zirenak.
lekurik ez zegoela ikusita, herriko neska gazteak makilak hartu eta plazara irten ziren. Txondorra itzura ona hartzen zijoan, baina oraindik esan nahikoa eguzkia esnatzeko. Makila gehiago behar ziren. Hara nortzuk ekarri zituzten makilarik handienak, eta zelako zarata ateratzen zuten. Denok agertu ziren laguntzeko prest. Horrela, elkarri lagunduz eta dantzen artean, egundoko txondorra eraiki zuten.
poza. Hori bai zoriona. Geroztik, urtero gabon gauean zondorrak piztu ondoren, Maridomin eta Olentzero herrietara jaisten dira. Zoriona zabaltzera eta opariak banatzera. Egun honetan, eguzki berria jaiotzen baita. Egu berria.